ondorengoei gauza asko irakutsiko nutzain. Que los jóvenes adelante, que son los que tienen que sacar el pueblo adelante, eh? Ez daula esebe geldi, dana aldatzen dabilela, eta oinati bea ez da. Oinati bea dabil. Gauzak inertziaz in baino, kontziente iken dauen herri bat. Jarraitu izela bizitzak. Gu jaso dugunan berdina edo zerbait jobia eskenketia eta ba hortan ba bueno ba hortan bai daku lan desente iteko bai. Gauza batzuk ba berregokitzea eta barriztia eta eguneraketia. Patriarkatuan bizia da, ba ondo hongo san hori desagertzia. Que sigan los movimientos feminista herri bat izate jarraitzea. Aberastasuna modu ekitatibo baten banatzen dan oinati bat, ez? Hemengo ondare ba artistikoa eta urbanistikoa eta kulturala ez galtzea. Aberatza, bai musikan, kulturan. Eta herri euskalduna izatea, ez? Kohesio soziala haundixa eukikoen herri bat. Bere buruan jabe dana. Parekidea. Bizikalitatea ez galtzea. Ba, oindakuna baina okerraua ez behintzat. Askea. Que siga siendo solidario como hasta ahora. Ez bakarri nire ondoren gueri, niretako be, hoxe nahiko nuke ez da, nirekin zauzten danuntzako. Enguakin be, gizki ez, baina, bueno, hobetze aldera, hoxe.